Gaur egun Abilan dago gure alaba. Etxetik Lerondo 5 kilometrotara. Urte asko bideiatzen, milaka kilometro enten, eta bideiatu behar horrek eragiten duen presioa, ardura, kezka eta istripu arriskuak eta guztia jasatzen. Oraindik 120 preso dagoz 120 familian eragiten Euskal Herriko aldiritako karteletan. Eta egoera honek ezin du horrela segi. Badago lekurik Euskal Herriko presondegietan dendanak hurbilditzaten. Beraz guk oraindik ere bidei luziak egin behar ditugunok, ez dugu ulertzen zergaitik ez dituzten hurbiltzen. Hori baita gainera Euskal gizartea duela urte askotatik eskatzen duena, bere aldarrikapen sakon bat.